Larruazabal, Bizkaitarra den Urduñako barrendegian dago. 4 herrixka txikik osatzen dute Larruazabal batza. Lendoñogoiti, Lendoñobeiti, Mendeika eta Belandia. Gaur egun, 114 biztanle besterik ez du, baina Urduñako udalerriaren hedadura erdia Larruazabalena da. Herri txiki hauei buruzko dokumenturik zaharrena 1257koa da. Dokumentu hori eta 1000 urteko laurden bat beranduago, 1516ko maiatzaren 4an, Larruazabalgo biztanleek idatziz jaso zituzten beraien arteko harremanak arautzen zituzten usadioak. Aiarako jaun feudalaren botere gogor eta bortitzaz inguratuta zeuden, eta libreak izaten jarraitzeko, pobreak, baina hidalgoak, ez zerbitzariak, komeni zitzaien fueroa aukeratu zuten. 2016ko maiatzaren 4an, Larruazabalgo ordenantzak idatziz jasotako 500. urteurrena ospatu zen. En el fondo de este documento se encuentran las raíces, el sustrato de una comunidad. Es solo un elemento de todo el patrimonio constitucionario de Arruzábal, que se remonta a época medieval, que está compuesto de múltiples costumbres, ordenanzas, reglamentos y concordios. 500. urteurrena zela eta, Jose Ignacio Salazar Aretzaldek argitaratutako liburuan, artxibo guzti hauek irakur ditzakegu. A los hombres y mujeres de Arruzábal quiero agradecer que me hayan dejado bucear en su pasado, intervenir en este acto y honrarme con su amistad. Bihotz bihotzetik, eskerrik asko. Orain dela 500 urte, idatziz jasotako ordenantzak eta beraien usadioak eta eskubideak egiaztatzen zituzten dokumentuak gordetzeko, artxibategi bat egin zuten, Larruazabalgo kutxa. Larruazabalgo artxibategi hau Euskal Herriko ondasun higigarririk zaharrena izan daiteke. Aritz bateren borra da. Bertan 2 hutsune daude. Batean Belandiako artxiboak biltzen dira. Bestean Larruazabal batza osoarena. Larruazabal batzako atetilak 4 zerrapo ditu, eta gurutzatzen diren hainbat burdin barrak. Irekitzeko, 4 herrizkako alkateak elkartu behar dira, bakoitzak bere zerrapoa irekitzeko, bestela ezin da ireki. Larruazabalgo herritar guztiek ezagutzen dute kutxa honen existentzia eta irekitzeko bete beharrak. Baina 500. urteurrenaren ospakizuna burutu arte, gutxi ziren kutxaren irekiaren erritoa ikusi zutenak.
Urteurrenaren eguneko dokumentuak gorde eta gero, Jose Ignacio Salazar Aretzaldek, Larruazabalgo historia gehien ikertu duenak, hitzaldi labur bat eman zien herritarrei. Esan zuen, Larruazabalgo kutxan, gordetzen diren testuen bidez, aurreko herritarrek hitz egiten digutela. Eta testuak idatzi eta gorde zutenen oroipenean, papiro egiptoar baten hitzak errepikatu zituen. Idatzi zutenari esker, eskriben izenak ahoskatzen dira oraindik. Ondo egin zutelako. Horrela, egileen oroimena betikotasunera edatzen da. Eta etorkizunerako bertan geunden Larruazabalgoen nahiari hitzak jarri zizkion. Hurrengo belaunaldiek aritz honen memoria eguneratuta iraunarazi dezatela.